2009ko udaberrian eta udazkenean zehar, Gipuzkoako gazteen kultura politikoa aztertzeko ikerketa bat egin da. Bertan, gai asko aztertu dira. Gazteen balioak zeintzuk diren, haien parte hartze soziala eta politikoa nolakoa den eta zertan ematen den. Egungo sistema politikoi buruz zer pentsatzen duten, politikariak nola ikusten dituzten eta bar. Ondoren, ikerketa horien emaitza emango dizuegu, zuek zuen balorazioak eta hausnarketak egin ditzazuen. Udaberrian, ikerketa kualitatiboa egiteko 19 elkarrizketa sakon eta 8 eztabaida talde egin ziren. Partaide guztiak 15-29 urte bitartekoak ziren. Lan horretatik ateratako diskurtsoak ordenatu eta horiek neurtzera pasa ginen irailean. Horretarako, 1655 gazteei egin zitzaizkien beste horren beste inkesta. Lan horrek konfiantza maila altua ematen du. Hona hemen ikerketaren emaitza nagusiak. Gazteak. Adintarte jakinean kokatzen den pertsona multzoa da. Adintartea ezberdina da lurraldearen arabera. Geurean, azkenaldian gehien erabiltzen den tartea, 15-29 urte bitarteko pertsonak dira. Balioak. Pertsona bakoitzak bere jarduera edo ekintzetan erabiltzen duen eskala etikoa eta morala. Horien arabera, portaera batzuk hobesten ditu eta beste batzuk baztertu. Eta zeintzuk dira Gipuzkoako gazteentzat gai garrantzitsuenak? Gazteen bizitzaren dimentsio pertsonalek, dimentsio kolektibek baino garrantzi handiagoa dute. Familia, osasuna, dirua irabaztea, lagun sareak, lana, sexua asebetetasuna. Are gehiago, politika gaietan interesa agertzea eta alderdi erlijioso eta espiritualekin kezkatzea dira nabarmen, gaztek gutxien baloratzen dituzten atalak. Gizartea. Gizartea edo jendartea, lurralde jakin batean dagoen eta bere burua autoproduzitzen duen gizabanakoen multzoa da. Normalean berezko kultura naiz gizarte erakundeak dituena. Parte hartze soziala. Interes eta helburu kolektiboak lortzeko egiten den pertsonen arteko interakzioa. Elkarteetan parte hartzen aldute gazteek, borondatezko lanik egiten ote dute? Gipuzkoako 5 gazteetatik 2 elkarteren bateko kide dira. Horien baitan, 16,6 elkarte bateko kide izateaz gain borondatezko lana ere egiten dute elkarte horrentzat. 58 berriz ez du parte hartzen. Eta ze elkarte motari die begikortasun handia? Hainbat elkarte motaren eta elkarte zein talde zehatzen inguruko iritziak eskatu dizkiegu gazteei. 1 eta 10 bitarteko eskalan horietako bakoitzak kokatzeko eskatuz. Elkarte hori dieten sinpatiaren arabera. 1 inongo sinpatiarik ez eta 10 sinpatia handia. Euskararen aldeko elkarteak, elkartasuna bultzatzen dutenak eta aisialdirako elkarteak eta klubak dira baloratuenak. Balorazio hortaina jasotzen dute aldarrikapen eta eraldaketa soziala eskatzen duten elkartean, inguru giroaren defentsan eta bar. Azkenik, oso balorazio eskaxiarekin, sindikatuak eta alderdi politikoak dira gutxien baloratuak. Politika. Talde baten erabakia hartzeko garaian egiten duen prozesua eta jokabidea da. Politika ikertzen duen zientzia, zientzia politika da, grekoek asmatu zuten. Politikariak. Talde politiko jakin baten izenean eta talde irizpideen arabera lanean ari diren pertsonak. Pertsona horiek gobernu organuetan aritzen dira edota alderdi egituran. Interesa ote dute gazteek politikan? Ia 3 laurdenek diote interes gutxi dutela edo ez dutela batera interesik politika gaietan. Horien aurkako muturrean, laurdenek baino gehiagoak soilik diote interes asko dutela edo dezenteko interesa dutela politikan. Politikak zein sentimendu eragiten dien galdetuta, hona hemen erantzunak. Nabarmena da sentimendu txarrek hartzen dutela gaina. Asperdura, mesfidantza, haserrea eta indiferentzia izan dira gehien aipatutako sentimenduak. Aldiz, politikarekiko sentimendu honak aipatu dituztenak dezente gutxiago izan dira. 17,7 interesa aipatu dute,
7,4 konpromisoa, eta 2 entusiasmoa. Eta politikariek? Politikarien irudi negatiboa nagusitzen da gazte gehienen artean. Horrela, gehiengoak dio politikariak gezurtiak direla, edo interes propio edo alderdikoiei begiratzen dietela gizartearen interes orokorrei baino. Gehiengoak uste du ez direla oso langileak, eta ustelak direla politikari gehienak. Orokorrean, herritarrengandik urrun ikusten dituzte. Nazioa. Nazio kontzeptuak esan nahi desberdinak ditu erabilitako ikuspegi edo kokapen politikoaren arabera, baina gehienetan ezaugarri komun batzuk dituen gizatalde bati ematen zaion izena da. Ezaugarriok objektiboak, hizkuntza, kultura, etnia eta bar, edo eta subjektiboak, borondatea, nahia izan daitezke. Demokrazia. Demokrazia subiranotasuna herriaren esku uzten duen erregimen mota edo sistema politikoa da. Definizio klasikoan esaten da, demokrazia gehiengoaren agintaldia dela gutxiengoaren eskubideak errespetatuz. Euskal Herriko auziari buruz eta demokraziari buruz ere galdetu zaie. Hona hemen esan dutena. Gehiengo argiak uste du Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea duela, eta aukera guztiak zilegi direla, baita independentziarena ere. Aitzitik, 5 gaztetik bakarrak uste du gaur egun demokraziak nahiko aukera eskaintzen dituela. Oro har beraz, egungo sistema politikoaren ikuspegi kritikoa adierazten duten gazteak gehiago dira onespena adierazten dutenak baino. Gazteen 42,8ak esaldi honekin egiten du bat. Ezingo da esan demokraziarik dagoenik euskaldunek erabakitzeko eskubidea izan arte. Eta 12,4 dira aldiz, esaldiarekin desadostasuna adierazten dutenak. Demokrazia ordezkatzailea. Talde edo pertsona batzuk aukeratzen dira, eta haiek dira herritarren izenean legeak eta ekimenak definituko eta kudeatuko dituztenak. Teorian, maiz hauteskunden bidez aukeratuak izango diren pertsonak dira, eta gehiengoaren babesarekin gutxiengoaren eskubideak errespetatuz gobernatuko dute. Demokrazia parte hartzailea. Adiera zabala da. Horretan, herritarrek parte hartze handiagoa dute erabaki politikoetan. Eredu politiko honetan, herritarrei errazten zaie biltzeko eta antolatzeko gaitasuna, erabaki publikoetan eragin dezaten. Egungo demokrazia eredu ordezkatzailea egokia da gazteen gutxiengoarentzat. Aitzitik, eredu parte hartzaileagoan nahiago lukeela dio gazteen gehiengo absolutuak. Gazteen 10-etik 2 ez da xiola dira kontu honen aurrean. Egungo demokrazia eredua baino eredu parte hartzaileagoa nahiago dutenen artean, ia herenak dio prest legokela bere denbora librea gai publikoetan aritzeko, eta beste 31ak prest legoke soilik ahalegin handirik eskatuko ez balio. Azkenik, ia beste herenak dio, eredu parte hartzaileagoa nahiago badut ere, ez daudela prest inolaz ere bere denbora librea dinamika horietan emateko. Dinamika parte hartzaile mota ezberdinei buruz galdetuta, hauek hobetsi dituzte. Gehiago dira erreferendum edo kontsultetan parte hartzeko prest azaltzen direnak, gainerako dinamiketan baino. Herritarrek parte hartzeko tailerrek ere, gazteen 32% erakartzen dute. Interes baxuagoa azaltzen dute aurrekontu parte hartzaileak osatzeko prozesuetan. Beraz, esandakoak esanda, Zer nolako kultura politikoan nahi dugu gazteok? Zer nolako talde politikoak eta politikariak? Zertan eta nola nahi dugu parte hartu eta zertarako?